Txamponen adibidearekin jarraitzen dugu, bai, edozein erako, eta orain txastertuko dugu beste magnitude estatistikoa. Hau da, desbiderazio estandarra, eneren desbiderazio estandarra aztertuko dugu. Hau da, ikusi dugu, ba, eneri dagokion batez bestekoa dala ene biren, eta orain ikusi nahi dugu nola eneren balioa batez bestekoarekin ordezkatzerakoan honek duen nolabait errorea. Hau da, zenbatetan desbideratzen da eneren balioak eneren batez besteko honekiko. Eta horren hortzen duena da desbiderazio estandarra era honetan definitzen dana. N karratuaren batez bestekoa minus eneren batez bestekoaren karratuaren erroa. Bueno, beraz, hau da kalkulatu bai behar duguna, berriro esaten dut, honen helburuarekin ikusteko zen neurritan eneren balioa kalkulatu dugun batez bestekoarekiko desbideratzen dana. Beraz, alde batetik ja eneren batez bestekoa kalkulatu dugu, beraz, honek izango duen ekarpena izango da n karratu laurden, baina orain kalkulatu beharko duguna izango da n karratuaren batez bestekoa, eta n karratuaren batez bestekoa ez da n batez bestekoaren karratua, bai? Zein da n karratuaren batez bestekoa? Bueno, ba, lehen ez dan duguna, egin behar duguna da, batukaria n ekartzen dion balio posibleak 0-tik n-era, n karratu bider probabilitatea. Probabilitate hori badakigu zen den, nastatu duguna, uste dugu probabilitatea. Makroegoerari dagokion probabilitatea. Beraz, kalkulatu beharko duguna izango da batukari hau. Bueno, lehen ikusi dugun bezala, hemen txedaukagu, da n berdin 0-rako, kontuan izan da n 0 faktorial bat dala, ordan n berdin 0-rako hemen 0 daukagu, orduan batukaria batetik n-era izango dugu, hori lehenengoa. Eta gero bestaldetik n karratu n bider n bezala jarrita, n zati n faktoria geratzen zaiguna lehen ikusi dugun bezala da ba zati n minus bat faktoriala. Beraz, lehenengo bi moldaketa horiek eta gero geratzen zaigun batukaria hause dugu. Urrengoan egingo duguna izango da hemen txagertzen den n horren ordez jarriko dugu era honetan, n minus bat gehi bat. Eta hemen txagoen batukaria bizatitan separatuko dugu. Alde batetik n minus bati dagokion ekarpena eta gero batekin lotutako ekarpena. Beraz, hause dugu lehenengo ekarpena eta hause dugu batekin lotutako ekarpena. Baina batekin lotutako ekarpena hause bai ezaguna dugula. Hori ja n-ren batez bestekoan agertzen zitzaigun eta hause dugu n zati bi. Bueno. Beraz, geratzen zaiguna aztertzeko, geratzen zaigun batukaria hause dugu. Bueno, beraz, hori da ondoren egingo duguna. Bueno, hau da, esan dugun bezala, orain, ekarpen honetan zentatuko gara, hause da egin beharreko batukaria. Hementxe batukaria doa batetik n-era, berri daukagu n berdin bati dagokion ekarpena, hementxe daukagu n minus bat, berriro 0 faktoriala bat izan da, n minus bat, n berdin baterako, 0 dugu, beraz, lehenengo eta behin, batukaria joango da, bitik n-era. Eta gero, berriro, askotan agertzen zitzaigun bezala, n minus bat, zati n minus bat faktoriala, geratzen zaiguna da, n minus bi faktoriala. Beraz, hau da, geratzen zaigun gauza hauek edo, moldaketa hauek egin eta gero, geratzen zaigun batukaria. Eta hemen ere, egingo dugu aurreko batean, eren batez besteko aztertzerako orduan, egin genuen aldagai aldaketaren antzeko. Egingo duguna izango da, batukari hause berriro, 0-tik azteko, egingo duguna izango da n minus bat m deitu. Orduan, izango du n, izango da, bi gehi m, beraz, hemen txakertzen den n toki guztietan ordezkatuko dugu bi gehi emerekin, eta batukaria, basiko da, emeren baliotik 0-ra, n minus bira. Orduan, hau da, daukaguna. Hemen daukagu m faktorial, eta hemen txaukagu n minus bi minus m faktorial. Eta berriro ere, hemen lehengokoan, n-ren batez bestekoan, agertzen zaigun bezala, n faktorial hori jarriko dugu n bider n-ken bat, bider n-ken bi faktorial, era horretan jarri eta hemen txakertzen den batukaria da, bi berrenen batukari horretan agertzen zitzaiguna, baina n agertzen zen tokian, daukagu n minus bi. Eta hemen txakertzen den faktorio horiek kanpora ateratzen ditugu.
Orduan hause da geratzen zaiguna. Eta lehen esan dugun bezala, orduan hause dugu bi ber n gen bi. Orduan zatiketa egiten dugu geratzen zaiguna da n gen bat zati lau. Beraz, hau da hementxe daukagun adierazpena, ekarpen honi dagokion adierazpena. Oso ondo, beraz, hau da geratzen zitzaigun ekarpena erbasteko, ordan danak elkartzen baditugu, ordan daukagu n karratuen bat erbesteko izango da, orintxe bertan kalkulatutakoa, genuen beste terminoa n zati bi, ken daukagu n bat erbestekoen karratua. Ez? N karratu zati lau. Hau moldatzen dugu eta geratzen zaiguna da erro n zati bi. Beraz, hau da n-eri lotutako ba, desbiderazio estandara. Ba, ikusten duzu, nola, desbiderazio estandara zenbait n handiago izan, gero eta handiagoa dugula, logikoa da, ez? Eta n handiagoa da, n handiagotzerako orduan. Ba, interesantea ez da, balio absolutuan lortzen dugun desbiderazio estandara, baizik eta erlatiboa. Hau da, delta n, ba, ikusteko handia edo txikia den, konparatu behar dugu delta n balio hori daukagun beste balioarekin, eta zein da daukagun balioa? N-eren bat erbestekoa, beraz, desbiderazio estandarra aztertzeko egingo dugune izango da, desbiderazio estandar nolabet erlatiboa. Delta N, zati N-eren bat erbestekoa aztertuko dugu. N-eren bat erbestekoa, badakigu N zati bi, daukagula, ordan hause, zati N zati bi egiten badugu, lortzen dugun balioa da E bat zati erro N. Zer esan edu horrek? Desbiderazio estandarra nolabait erlatiboa edo konparatuta n-eren batez bestekoarekin alderatuta, ikusten dugu nola zenbat eta n handiago izan, gero eta estuagoa dala, gero eta txikiagoa dala. Eta hori da ikusi genuen probabilitatearen grafiketan ikusten genuena, ez? Zenbat eta n handiago izan, gero eta estuago geratzen zitzaigula probabilitatearen grafikoa. Eta honetan datza, desbiderazio estandar erlatibo hori, gero eta txikiago dugula n handiagotzerakoan. Berriro, hau da, nolabait konfirmatzen du, ba hementxe daukagun mekanika estatistikoan daukagun oinarrizko postulatuaren baliagarritasuna n oso handia dugunean.